zer moduz? Oso ondo. Oso ondo? Bai, ederto. Zuen izenak? Oiana. Oiana, eta? Ni Rakeltxu. Oiana eta Rakeltxu. Bai. Ni Zuaitz, urtaskotako. Zezarete, lagunak? Bai, lagun minak. Lagun minak? Bai. Minak, Noiz dizarete lagunak? 14 urte genituenetik. 14 Hor urte. ezagutu genuen elkar, Dolores Ibarruri institutuan. Institutuan ezautu zineten, da geroztik lagunak. Lagun bana ezinak. Bana ezinak? Bai. Ez gara bikote, Ez gara bikote. Batzu pentsatzen dute herrian, Bai. bikote garela, Bai, egiten bai, bat urte bai. mutilekin bio, baina bai. Noizean behin entzuten da lako konturen bat, bai. Azkenian dena elkarrekin egin dugu. Oiana eta Rakeltxu, beti elkarrekin joaten gara, gauza guztietara, joan izan gara. Duda horrek fundamentu dauka. Bai. Eta elkar maite dugu. Bai, pilo bat, bastana. Ni pilo bat maite zaitut. Esarka da, bai. Ezin da, koronavirus, alde. Bai, egia da. Bera da, bikoteare... Zer, kariñosunea dao? Bai. Bera bakarrik bezarkatzen nau, apur bat moskortuta dagoenean. Bai, eta gauzatxo bat, zuen bikoteak jeloskorrero jartzen dira zuen harremanagatik edo... Jeloskorero. Jeloskor pizka bat bai jarri dira, bai. La novia de ti, de tu amiguita. Bai. Bueno, baina harreman hona daukagu. Harremana daukagu. Gaina ez daukate beste remediorik. Ja, ezagutu gintuztenean elkarrekin gonden, ja, orduan, bai. Pentsa, ados jarri ginen umeak izateko, hori da, ados jarri ginela umeak izateko. Hori behar badezugu konta behar, ez da? Edo... Ados jarri zineten umeak izateko, nola da hori? Bai. Olako batean hitz egiten da, Oiana, zein da gure hurrengo pausua, bizitzaren hurrengo pausua, elkarrekin egin ditugulako gauza guztiak. Seme alabak izango ditugu, hori, holan planteatu genuen. Elkarri, planteatu zenioten. Bai. Baina ze, elkarrekin izatea aurra? Ez, Batera, bakoitza gure bikoterekin, baina gero batera. Zergatik hori? elkarrekin bizi, umeak elkarrekin ezitu, adin berekoak baziren elkarrekin joan alziren eskolara, eta... Karo. Eta horrela da, urte berekoa dira? Hore da, bai. Hasi ginen ja dozparatzen, benga, hau da momentua, aurdun gelditzeko momentua, eta txinpun, harira. Aldena da. Bikoteko hasi egiten hau? Ez. Bueno, orain enteratzen ari dira. Nola orain? Bueno, pues... abizatuko diegu, ez da? Bai, ez dakite. Esan, barkau, baina... Bueno, Andoni, maitia, pilo bat baite zaitut. Robert berdin, baina... Baina, bueno, elkarrekin adostu genuen noiz izan umeak, bai. Eta ongi atera zen? Ongi atera zen, bigarrena ez? Bigarrenan bi ere elkarrekin? Bai, hori da. Bueno, ez zitzaigun oso ondotera. Zer pasatu zen? Beraz izan, gero ni bai, aurdun gelditu nintzen, baina atzeratu zen eta urtarriaren 11an jaio. Dios, ikasturte saldatu. Ez doaz elkarrekin. Zurea aurreko urtean. Hori da, 5 urteko gelan eta 4 urteko gelan da. Bai. Bigarren aurre aukitzeko plan hori bikoteako hasi egiten? Ez dakite, ez. Bueno, barkatu berri. Ez dakite, ez. Baina ez dira sarratuko negatik, ez da? Ezagutzen gaituzte. Bai. Badakite elkar maite dugula eta adosten ditugula kontu oso garrantzitsuak. Seme alabak izatea. Hori garrantzitsua da. Bai. Vale. Bikote beste gauza bat. Nun gaude, ze plaza dau? La Olla plazan. La Olla. La Olla? Bai. Hola deitzen da La Olla? La Olla da lapikoa, zergatik hori? Ba, begira ingurura zenbat taberna duzen. Bai, egia. Denean taberna daude? Hori da. Hemen ezaten da Gallartan un par de vueltas en La Olla y terminas cocido. Izen horti dator? Ohitura da poteoa egitea eta orduan amaitzen duzunen, ba berriro beste vuelta eta... Da zuek sekula egin duzu hemen pote horik edo? Gara, bai. Pitilingorriak hartzen. Zer hartzen? Pitilingorriak hartzen. Pitilingorriak? Bai. Zer da hori, barkatu? Bota. Ez, dana kont... Ardo gorria eta limoi kasa. Bai. Hori da pitilingorri? Bai. Eta horri biltzen ginen, tabernilla, eta Martinez. Kontatu jozu txosnilla da, Berez txosnilla lagunentzat. Nola? Bere abizena... Tabernilla da. Bai. Eta deitzen diote? Txosnilla. Txosnilla? Bai. Txosnilla? Txosnilla, bai. Zergatik Rakeltxu? Txosnetan geratzen nintzelako parran, dan kantuan, edalontziak buruan jarri, abestu... Hori mundiala da, La Ollan pare bat buelta eman da, jartzen zu basoa buruan. Basoa buruan? Gorputzeko bestatal batzuetan ere. Baina? Egon. Suave. Garai hartan gorputza atalak tente zeuden, gaur egunez. Ularretan? Edalontzia? Da zutik? Garai hartan bai. Eta hori jazta egiten? Ez da egiten, ez. Baina burukoa bai?
Oraindik ere egin zenezako? Saiatuko gara, aspaldin barik. Bai? Saiatuko gara. Zoin hemen eta intzetorriko gara, bai. Ados. Ojo, hemengo pitilingorria. Animatuko dugu, ez da, purtsu baten. Beti behar izan du. Animatu, bale. Bai. Raquel. Ez, baina gu musikaria gara, ez da, aterako Animatu. dugu. Musikakin. Bueno, prest? Aurrera, laguna. Zer nahi duzu? Zugatik eta banto zirbanagatik. Aurrera. Suave, suave. Pitilingorri, claro, instrumentoa falta zuri. Ai, bere bilanoa. Ojo! Trikititxa jotzen duzu? Badaki, Tau? bai. Panderoa? Bai. Bueno. La olla ti vuelta. Eta talea lizara. La olla plaza. Oiana eta Rakeltxu, gauza kurioso bat kontatu ziaten. Gallartako plazari deitzen zaio La Olla. Tabernaz beteta dago eta horregatik La Olla. Jon, beraz zure etxea izango da La Olla Express. La Olla Express. Rakeltxuk erronka bat bota zidan. Erronka zan, pitilingorri bat buruaren gainean jartzea. Pitilingorri bat buruan gainean? Pentsatu nun, despedida solteros horietako bat, plastikoz. Ez, pitilingorria da, trago bat buru gainean jartzea. Gallartati dator esaldi hori, tragoa burura igo zait. Horti dator, tragoa burura igo zait. En fin, eta egin genuen. Lehenik zuke egin zenuen, oso ongi, eta gero nik egin nuen. Eguna hasi nuen San Fuentesen txorra egiten, eta amaitu nuen Gallartan haciendo el txorra.